Atxaldeon, 6ak badia eta martxoko plenuai hasiera emango jau, bai? Lehenengo otsailean ingenun plenoko akta dakau, onartu beharra, ez da aktarekin zerbait komentatzeko edo badaon, ez? Onartutzat emango deu ordun. Bigarrena da, hilabetero edo plenora ekartzen dauna, aurreko plenotik honea eman ditugun dekretuen zerrenda da, 324 zenbakidun dekretutik, 625 zenbakidun dekreturako zerrenda pasa zaizue, dekreturen baten inguruan, tei galerarik, zalantzarik edo badagon, ez? Bale, horrea ingo dugu. Hirugarren puntua berri emate bat da, finantza eta aurrekontuen arloko informazioa eta 2024ko likidazioa izango litzateke. Martxoan 2024ko kontu guztik itxi eta likidazio positiboa izan da. Udalari dagokionean 4.880.000 euroko likidazio positiboa izan da, eta Ereñozuko toki entitate txikiai dagokionean 323.000 euroko likidazio positiboa. Bai, hor, informazio guztia pasa genuen, pasa ditzaizuen, kontu hartzailetzatik egindako txosten guztiak, aurrekontu egonkortasunai dagokionez aipatzen zuen, ondorioztatzen zuen, 2024ko aurrekontu egonkortasunaren eta finantza iraunkortasunaren helburuak bete diala udalian, eta horregatik, udala ez dagoela behartua, plan ekonomiko-finantzieroa bat onartzea. Bai, gero, datu esanguratsu batzuk edo aipatzagatik anez, txosten mardul eta oso zehatz horretan, bai 2024an ingresoak aurre ikusitakoak baino gehiago izan ziala, eta horregatik likidazioa positiboa izatearen arrazoi bat, 2,4 gehiago, esperozianak baino ingreso hauek puntualak diala ere importantea da, bai, eta ingreso hauek ez egonkortasun puntu bat ere badutela edo ez diala beti egonkorrak izaten, ez? Eta horren adibidat bada, foru funtsaren datua, ez? Foru funtsak datu bat aurre ikuspen bat ematen digu aurrekontuak egiterako garaian, gero urtean zehar, aurre ikusitakoa, baino 3,56 gutxiago izan da. Bai, orduan, hor bai aipatzen du kontu hartzaileak, ingreso hauekin ere puntualak izanik eta ez egonkorrak izanik, igoera hauek ezin diala betikotzat eman, bai. Eta bestetik, gastu arruntarei dagokionez, igoera 2,4koa izan balin bada, gastu arrunta 23tik 23-24ekin konparatuz, 5,5ko igoera bat izan du. Hor, plenotan beti, edo datu hauek aipatzen ditugunean beti komentatzen duguna da, gastu egonkorra igotzen ari dela, zerbitzuetan gero eta inbertsio handiagoa egitea eskatzen dula, eta gastu hauek urtero gelditzen diala, edo gehiagora dijoaztela. Orduan kontu hartzaileak aipatzen du, hori kontutan hartu beharreko kontuetako bat daula. Inbertsioi dagokionez, aipatzen du, azken urteetan inbertsio erritmoa handitu egin dela, inbertsio asko oraindik ejekutatzea falta diala, baino gehiengo handi bat ja martxan jarrita daudela eta ejekuzio hori falta zaiela. Hauek hola egindako dokumentazio txosten marduloien datu nabarmentzekoak edo errexena ulertzekoak dianak ere, beste asko oso teknikoak dira. Azkenean konklusioa izango litzateke, likidazio positiboa, udalari guri dagokigunean eta guri erabaketzea dagokigunean, 4.880.000 eurokoa izango litzateke, eta diru hau aurrekontuan inkorporatzeko proposamena datozen asteetan aurkeztuko dugu gobernu taldetik, eta berriz ere plenora ekarriko dugu onartzeko. Zait honen inguruan zerbait baute dagon esateko, hau berri emate bada, hau ez dugu bozkatu barrik. Laugarren puntura pasako gea, laugarren puntua autotaxi zerbitzuko tarifen igoera onartzea izango litzateke. 2024 urtean, Hernaniko taxi zerbitzua Donostialdeko zonalde bereziko eremuan sartu ginen. Horrek zer esan nahi du, Donostialdeko 11 udalerriak zonalde eremu berezian batera gaudela. 2024an egin genuna da, herri bakoitzak gure tarifak genitun, tarifa horiek guztik bateratu genitun, zonalde berean egonik, denek ere tarifa berak eduki behar ditugulako. Oain, honea dakarkiguna da, 2024an etzan igoerarik aplikatu, eta 2025an tarifa horien igoera aplikatzea.
Igoera hau, tarifak 11 herrietan, Donostialdeko zonalde bereziko 11 herrietan tarifa bera denez, igoera ere berdina egitea proposatzen da, unifikatua izateko. Igoera hau kalkulatzeko teknikari desberdinak aritu dira hontan lanian, eta igoera 5,02ko igoera egitea proposatzen da, eta igoera hau kalkulatzeko egindana da, azken 2 urtetan taxi zerbitzuak bere kostuan azken 2 urtetan izan duten ebaluazioaren azterketa desindexatu bat eginda, kuestio tekniko bada, eta gero ere kalkulatu da tarifa hauek bateratzean zer diru-sarreren doikuntza izan duten. Orduan, kalkulo horiek guztiak eginda, teknikoki ikusi da igoerak 5,02koa izan behar dula. Hori da, Donostialdeko zonalde bereziko eremuan planteatu zana, onartu genuna, baino herri bakoitzak berretsi behar deguna gure plenotan. Honen inguruan, ez dakit zerbait aipatzeko dagon, hau bozkatzera pasa behar da, bozkatu egin behar du, orduan bozkatzera pasako ga, Taxi zerbitzuko tarifaen igoera onartzaren aldeko botuak, honekin hau batez onartzen da. 5. puntura ingo deu salto, kasu hontan Hernaniko udalaren 2025ko lanpostu zerrenda eta aurrekontu plantilaren aldaketa onartzea da. Lanpostu zerrendan batetik zuzenketa batzuk egin behartzeala ikusi genuen, hainbat lanpostutan euskera maila eta hauen iraungitze data zuzendu egin behartzealako eta hortarako aprobetxatzen dugu, eta gero beste hartuko deun beste aldaketa bat bada aurrekontu negoziazioetan Euskal Sozialistak udaltaldearekin akordioan akordatu genuen puntu bat edo txertatza, eta kasu hontan Euskal Sozialistak udaltaldeak berari dagokion liberazio zatia aholkulari batek izatea. Orduan, hori figura berri bat izango litzateke udaletxe hontan, gure lanpostuen zerrendan sartu behar dugu, eta hori da gaur egiten deguna. Lanpostu hori gure lanpostuen zerrendan sartzea, Euskal Sozialistak udaltaldearen aholkulari moduan. Ricardo? Ez bakarrikan, gehitzeko, zuk esan dakoari gehitzeko, ez da bakarrikan alderdi sozialistarentzat, baizik eta alderdi guztiek posibilitate hori izango luketela nahi bali badute. Hori da, aurrekontuetako negoziazioan arabera eta aurrekontu araua idatzi genuen arabera, albidetzen da edozein udaltaldeko hori egitea, baina gila gaur hartzen dugun erabakia eta aldaketa dala zuen taldei dagokiona, baina puntualizazioa hala da. Zait besterik baten batek, honekin bozkatzera pasako ga, Hernaniko udalaren 2025 urteko lanpostu zerrendaren aldaketaren aldeko botuak, hau batez onartzen da. 6. puntura egingo dugu salto, eta kasu hontan HS03 eremuko hitzarmena onartza litzateke, ulertzeko HS03 izango litzateke kaskoa eta portu eta Elizatxo batzen dituen eremu hori, gaur egun baserria dagona, eta Elizatxora jisteko eskaileren ezkerraldean gelditzen den eremu hori, eta gaia Ainarak esplikatuko dugu. Kaixo, arratsaldeon. Dakizuen moduan, portu eta Elizatxo osoetako bizilagunen mugikortasuna hobetzeko konpromiso hartuta daukagu. Auzo horietatik herrigunera iristea zaila izan alda, batez be adinekoentzat, edo mugikortasun arazoak dekiesen endako. Horregatik, auzotarren bizitza erosago bihurtuko doaben igogailu baten lanketa egiten gabiz, eta igogailu hori egiteko udalak hitzarmen bat sinatu da eremu horretako lurjabe nagusiarekin, kasu honetan dela Hernani Elizatxo GESL, eta bi aldek adostu dugu udalak igogailua jartzeko behar dauen lur zatia lagatzea. Aliketarinen udalak igogailu horren lanketakin hasteko. Igogailua egiteaz gain, inguruan urbanizazio berri bat egingo da, eta zentzua badauka igogailua eta urbanizazio berri horrek lanketa bateratua bat egiteko, igogailua urbanizazio horretan ondo gelditzeko eta lanak ahalik eta zentzu gehizen izateko eta batak besteari ez oztopatzeko. Horretako hitzarmen honek alde bietatik konpromiso batzuk eskatzen dozkuz, udalak tramite batzuk egingo dauz,
plan berezia onartu, eraikiko den gunea arautzeko, lurrak berrantolatzeko proiektua martxan jarriko da, eta jarduketa programa egokitzen da. Eta konpromisoa lurjabe nagusiarekin, bada lursail batzuk doan emango dutxez udalari, herritarrek erabili ahal izateko espazio publikoak eta sortzeko, eta aldi berean garapena egiten denean babes ofizialeko 10 etxebizitza jasoko dauz udalak. Orduan, hitzarmen honek irisgarritasuna hobetzea, etxebizitza sozialak sustatzea eta herritarrendako azpiegiturak hobetzea eskaintzea deko helburua. Eta, pausua da, portualizatzeko auzoendako irisgarritasuna hobetzeko. Eskerrik asko, Ainara. Ez dakit zerbait gehitzeko edo badagon? Ez? Bale. Bozkatzera pasako ga ordun. HS03, Ainarak eta ondo esplikatu duen, eremuko hitzarmena onartzaren aldeko botuak. Aho batez onartzen da. Barkatu ez dut ondo egusi. Aho batez onartzen da hitzarmenaren aldaketa. Ez da, bizilagun batzuk bazaudete, ez da honen inguruan zerbait aipatu nahi dezuen? Bale, segundu, mikrofonoa beharrezkoa da aktan ondo gelditu dadin. Kaixo, atxaldeon. Nik Elizatxotik eta Portu eta Osinagako bizilagunetaz, eta oso pozik gaudela. 20 urte pasa dira eskatu genuenetik ja zerbait behar gendula gure bizilagunak ja zahartuta daude, eta bai daukagu autobusa eta hori, eta baina oso pozik gaudela honekin. Osak, eskerrik asko. Eskerrik asko, ez dait beste norbaitek badun... Ez? Bale. Esan bezala, hau batez onartua, eta honek bai, ja tramite honek, urbanistiko honek ere albidetzen du, igogailuaren realidade hori gertuago egotia eta asializatea. Bai. Urrengo puntura egingo dugu salto, hau ere hirigintza gai bada, arau subsidiarioan 3. aldaketa puntualari hasierako onarpena ematea izango litzateke gaurko tramitea, eta hasierako onarpen hau, oain Ainarak ondo esplikatuko egun bezala, bada kulturgune berria hemen lehen Urume ikastola zarra zegon eremuan kokatzeko egin beharrezkoa dan tramite bat, bai? Eta Ainarak azalduko dugu esan bezala. Kaixo berriro. Sabiko ondo azaldu dauen tramite urbanistiko bada, lehen kulturgunea Urbieta kalea amaieran planteatzen zen, eta oin egiten dana da honekin da lekuz aldatzea, eta hemen Urumea ikastola zauen lekuan hor planteatzea, eta hemen planteatutako etxe bizitzak kulturgunea bere momentuan planteatutako lekura eramatea. Zer aldatzen da honekin, berez kulturgunea eta parka lekuan kokapena hemen jartzea, eta han jarriko dizen etxe bizitzak, honek bideratzen dozku bai, eraiki garritasuna handitzea. Honekin batera, aldaketa honek eremu osoa berrizten dauenez, Eskiaga pasaleko asinkonearaino luzatzea albideratzen daube bai, herritarrendako espazio publikoa hobetzen. Momentuz, prozesua abian jarri da parte hartze publiko batekin, martxan jarri dana, herriari azalduiako prozesu hau dana, beraien ekarpena jasotzeko bebai, ingurumen ebaluazio bat bebai eginda eta ondorioztatu da ez dauela inpaktu berezirik, eta Eusko Jaurlaritzari eta Gipuzkoako Foru Aldundiari txostenak eskatu dutzi eguz dagoeneko. Orduen, hemen onarpena emoten bada, emotea espero dela, 45 egunez jende horrean egon behar da, jendearen alegazioak edo zein ekarpen jasotzeko. Eskerrik asko, Ainara. Honen inguruan, ez dakit, hasiko ga Euskal Sozialistak, Elkarrekin Podemos eta EAJ orden hortan. Barkatu, Elkarrekin Podemos, Euskal Sozialistak eta EAJ orden hortan. Bai, kaixo, arratsaldeon. Llevamos años pidiendo un equipamiento cultural que se ajuste a la demanda de Hernani. Apoyamos que las nuevas instalaciones formen parte de un bulevar verde que amabilice el pueblo.
pero no creemos que la construcción de vivienda privada responda a las necesidades actuales de las y los hernaniarras. No obstante, al hacer esta modificación puntual en las normas subsidiarias, que se trata de cambiar las ubicaciones que estaban previstas, es decir, trasladar el desarrollo urbanístico del Cano Calea a Juan de Urbieta. Se aumenta algo la edificabilidad y se harán algunas viviendas protegidas para que nuestro grupo político nos parecen escasas. No podemos quedarnos con el mínimo establecido por la ley, tenemos que ser más ambiciosos y exigir que aumente el porcentaje de vivienda protegida de alquiler asequible. No obstante, vamos a apoyar el cambio. Euskal Sozialistak, Ricardo. Arratsalde on guztioi. Bueno, nosotros nos vamos a abstener. Es cierto que necesitamos un equipamiento cultural nuevo. Llevamos años reclamándolo, yo creo que todos. Pero sí es verdad que, como dijimos en la comisión, nos preocupa la movilidad de la zona. Es una de las entradas principales del pueblo y vamos a poner un equipamiento cultural nuevo que tendrá visitantes, habrá necesidades de movilidad también de los vecinos, necesidades de movilidad del barrio, de los usuarios de ese equipamiento cultural nuevo y bueno, como dijimos en la comisión, nos preocupa. Volvemos a poner equipamiento municipal en el casco y creo que concentramos toda la actividad ahí y, bueno, pues como ya he dicho, nos preocupa la movilidad de la zona. EAJ, Andoni. Zaldión. Bueno, nosotros ya comentamos en la comisión, estamos a favor del equipamiento, bueno, nos parece fantástico que se vaya a hacer, lo que pasa es que no compartimos esta modificación de normas porque creemos que la ubicación prevista en las normas es más adecuada, por lo mismo que ha dicho el Partido Socialista, por el tema de la movilidad. Es verdad que se está haciendo un plan de movilidad y, bueno, han comentado que igual no generaba todos los problemas que nosotros decimos, pero seguimos creyendo que en la calle Urbieta, si se ubica en la calle Urbieta y los vehículos de la Florida se pueden acceder en coches, es más fácil bueno, pues llegar a la calle Urbieta que venir hasta aquí para aparcar y creemos que va a haber verdaderos problemas de tráfico. Y por eso nosotros vamos a abstener, pero en ningún caso porque no creamos que sea necesario y que no sea una buena idea el construir un edificio de estos. Eskerrik asko, Andoni. EH Bildu taldetik, Aitor. Bai, atxaldeon, beste gabe nabarmentzeko, Ainarak aipatu ditun argudio tekniko ez gain, udal taldeari garrantzitsu erutzen zaigula ubikazio aldaketa hau, alde batetik, erdigunea bizi berritzeko oso interesgarri erutzen zaigulako, bestetik ere, beste erakunde eta eragilekiko sinergiak eratzeko ere oso interesgarria delako ez, batetik, merkataritza, hezkuntza, musika eskolarekin daukan gertutasuna, Zahar-Egoitza ere bertan dago, Sandiusterriko ekipamendu kultural berria ere bertan dago, iruditzen zaigu logistikoki ere oso interesgarria izan daitekela, erabiltzaileentzat ere bai, bertan erabiliko duten kultura eragileek ere, materiala eta dena bertara eraman ekarri, eta iruditzen zaigu benetan merezidun aldaketa badala, arau subsidiaren aldaketa puntual hau, eta pixkatola bukatzeko ere bai oso interesgarria iruditzen zaigu herriaren zentralidadea ardezala kultura ekipamendu batek horrek asko esaten durako ere herriaren kultur idiosinkrazia eta nortasunaz. Besteik ez. Eskerrik asko, Aitor. Honekin bozkatza pasako ga, esan bezala, kultura ekipamentua aipatutako gunean egin alizateko arauen aldaketa da gaur bozkatzen duguna, bai? Eta izango litzateke, arau subsidiarioen 3. aldaketa puntualaren hasierako onarpena, bai? Horren aldeko botuak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udal taldeenak, kontrako botuak, ez dago kontrako boturik, eta abstentzioak EAJ eta Euskal Sozialistak udal taldeenak. Hortaz, hasierako onarpena emate zaio tramite urbanistiko honi, eta kultur ekipamenduaren errealitatearen gandik gertuago daude, bai? Eta urrengo honekin lotu nahi, urrengo puntua, 8. puntua, udal gobernu taldetik proposatzen degulako gai hau lantzeko batzorde berezi bat sortza, ez? Aipatu da hemen, bilera askotan aipatu da eta kalean ere aipatzen da, ez? Kultura ekipamentu berri bat bada Hernaniko herritar gehiengoak espero deun ekipamendu berri bat,
behar deguna, kulturaldetik Hernani oso herri bizia da, eragile asko dago, ekimen ugari dago, eta espazio fisikoak askotan mugatu egiten du, ez? Orduan, denak argi daukagu hori egin behar degula. Era berian, Hernaniko udalak azken hamarkadetan egindako, buruz hain naiz, baina azken hamarkadetan egindako azpiegiturarik handiena izango da, handienetarikoa behintzat bai, eta inbertsio publiko handiena ere bai. Orduan, honek bai eskatzen du, ohiko tramiteak baino, beste patxada batekin lan egitak eta beste gune batean. Orduan, horregatik udal gobernutik proposatzen duguna da batzorde berezi, politiko berezi bat sortzea, nun udal talde guztiek ordezkaritza izango dugun, gainontzeko batzordetan dauzkagun ordezkaritza portzentaia berdinetan, EH Bildu udal taldeak 5 ordezkari izatea, EAJ udal taldeak 2 ordezkari izatea, Euskal Sozialistak udal taldeak 1, eta Elkarrekin Podemos orain Hernani udal taldeak beste 1 izatea. Horrek bermatuko luke edo albidetuko luke batzorde hortan gai hontaz bakarrik hitz egitea. Hemendik aurrea lan asko daukagu egiteko. Honek ez du esan nahi aurretik lanik egin ez danik, ez? Bai gustatuko litzaidake esplikatzea ze puntutan gauden une hontan. 2023ko proposamena izan zen kulturgunea kokapenez aldatzearena, hauteskundeen emaitzak ikusita herritarrek hori albidetu zutela edo hori babestu zutela ikusi genuen, eta Hernaniko udala momentu hortan gobernura itxi ginean, lanean hasi ginean honekin. Urrengo pausak zeintzuk izan zitezkeen lantzen hasi ginean maila teknikoan. Eta hor ikusi genuen aukera politia izan zitekela olako ekipamendu berri bat sortzeko ideia lehiaketa profesional bat sortzea. Eta 2023an ideia lehiaketen eredu desberdinak ikusten aritu ginen beste herri eta beste lurralde batzutan. Ideia lehiaketa hori izango litzateke nolabait lehenengo hasiera kultura ekipamendu hori nolakoa izango dan edo ikusi ahal izateko edo ikusten hasteko. Baina guk ideia lehiaketa hortan zer nahi dugun eskatzeko lehenengo definitu behar dugu zer nahi dugun. Eta 2024an egindan lana izan da, bai kultur sailarekin lanean eta kultur sailak milagrosan dauden eragile kulturalerekin elkarlanean beraien beharrak eta etorkizunerako prospekzioak egitea. Eta horrekin informazio hori guztia jaso eta gaur egun mahai gainean dauzkagu ideia lehiaketa horretarako plegoen zirriborroa. Hori teknikoki landu da eta orain bada hori politikoki lantzeko momentua. Eta momentu hau da batzorde berezi hau sortzekoa eta batzorde berezi hortara ja zirriborro hau eramatekoa denen artean kontrastatzeko. Asmoa izango litzateke gaur batzorde honen eraketa onartu eta ja deialdia datorren asterako egitea. Datorren ostegunerako deialdi berezi egitea batzordearena eta hor aurkeztea teknikoki landudan zirriborro hori denen artean kontrastatzeko. Honen inguruan ez dakit zerbait aipatzeko, ez bozkatzea pasako gea ordun. Kulturgune berriaren gaineko Hernaniko udalbatzaren batzorde berezia sortzearen aldeko botuak aho batez onartzen da, beste pausua kulturgunea errealitate bihurtzeko, eta esan bezala, datorren astetik aurrera, batzorde hau elkartzen hasiko da. 9. puntua pasako gea, kasu honetan, puntu hau hitzarmena sinatzea izango litzateke, Hernaniko udalaren titulartasuneko eraikin eta instalazioetako estalkien erabilera, Hernaniko energia berriztagarrien komunitatea, kooperatiba, sozietateari lagatzeko. Eta gai hau ere, Ainarak azalduko dugu. Eta parkatuko estezue pizkatxo bat esplaiatzea, baina uste dut merezi dauela oso garrantzitsua dalako. Hernaniko udalak herri jasangarri baten aldeko apustua egiten dau, gizarte ongizatea eta ingurumenaren babesa uztartuko dituen eredu baten bidez. Jasangarritasuna hainbat esparrutan txertatzea ezinbestekoa. Energia, zaintza, bioaniztasuna, mugikortasuna, elikadura, burujabetza, ekonomia soziala, beste. Honak hartzen dugun lanketaren helburu nagusia, herritarrei zuzendutako energia sistema jasangarri eta burujabe bat garatzea da, trantsizio ekologikoa eta autokontsumoa sustatuz. Legediak administrazio publikoi autokontsumo berriztagarria garatzeko bete beharra esartzen die. Hernaniko udalak aukera hori baliatu nahi izan du trantsizio ekologikoa bultzatzeko eta herritarrek parte hartu dezaten.
Hori dela eta bide hori Enerkom energia berriztagarrien herri kooperatibarekin egitea erabaki dugu. Burujabetza energetikoa sendotzeko eta energia bidezkoagoa banatzeko. Goiener kooperatibaren azterketa tekniko-ekonomikoa hartu da oinarri moduan, udal estalki egokienak hautatzeko eta proiektuaren bideragarritasuna aztertzeko. Lanketa honek Hernanik eguzki energia aprobetxatzeko potentzial handia duela erakutsi du, eta udal estalkiak egokia direla autokontsumorako instalazioak garatzeko. Txostenaren arabera, hitzarmen bidezko eredu hau da aukera bideragarriena eta ekonomikoki eraginkorrena. Hitzarmen honi esker, udal eraikinetan plaka fotovoltaikoa jarriko dira, eguzki energia aprobetxatzeko. Eta sortzen den energia udalaren autokontsumo bete beharrei erantzutera dator, baina eredugarri izango den planteamendu honekin energia soberakinak Enerkomen bidez herritarren artean banatuko dira. Pizkatxoa sartzeko hitzarmen honen lupaz ikusteko bi fasetan garatuko den hitzarmen bada. Lehenengoko fasea oin 2025an hastekoa da eta bigarren fasea 2027an. 3,4 milioiko euroko hitzarmen bada, eta hori 25 urtetan egingo den emakida baten bidez egingo da. Enerkomen aldetik, instalazioen inbertsioa eta mantentzea bere gain hartzen dabe, eta baita energiaren kudeaketa. Kudeaketa hori lehen aipatu dugun modu eredugarri honetan izateko, 80% udalaren autokontsumorako biratzen da, eta 20% komunitate energetikoak erabiltzen dau, eta hori bideratzeko energia galera, energia soberakin parte horrekin jolasteko aukera badaukagu, modu eraginkorrenean aprobetxatzeko. Eta oso garrantzitsua iruditzen jako olako konpromiso baten dako jarraipen mekanismo zorrotzak egotea, eta horretarako jarraipen batzorde bat eratuko da, eta udalak ikuskaritza almena izango du. Hitzarmen hau urrats estrategikoa da Hernanin, energia autokontsumoa eta energia burujabetza indartzeko. Udalak trantsizio ekologikoaren aldeko konpromisoa berresten du, azpiegitura berriztagarrietan inbertituz eta herritarrek energia sistemaren parte aktiboa izateko sustatuz. Hernaniko ereduak erakusten du energiak jasangarrien aldeko politikat udalerrien esku daudela eta irabazi asmorik gabeko herri kooperatiba batekin elkarlanean egitea bide justuena eta eraginkorrena dela. Energia berriztagarria guztion eskura jartzea da helburua, Hernani jasangarriago eta burujabeago bat eraikiz. Eskerrik asko, Ainara, ez da zerbait rondagaren bat edo, Elkarrekin Podemos, Jaione. Bai. Bueno, nuestro grupo político comparte y apoya la idea de la utilización de las cubiertas de los edificios públicos para la producción de energía fotovoltaica. Debemos dar pasos firmes para irnos acercando a la independencia energética. También queremos decir que está fuera de toda duda nuestra apuesta por la generación de energías renovables, pero no de cualquier manera ni a cualquier precio. Y hablamos del macroproyecto del parque eólico que quieren colocar en nuestros montes, en el cual estamos totalmente en desacuerdo, pero vamos a apoyar. Eskerrik asko, Jaione, Euskal Sozialistak, Ricardo. Bueno, nosotros vamos a abstenernos en este convenio porque aunque estamos totalmente de acuerdo en que tenemos que generar energía en forma de autoconsumo compartido, además, el modelo de cooperativas no es nuestro preferido. Esto ya lo hemos dicho muchas veces. Pero lo que digo, estamos de acuerdo en que tenemos que generar y por lo tanto tampoco vamos a votar en contra, nos vamos a abstener. Bale, AJak ez du hitzarik hartu nahi, bozkatza pasako ga. Hernaniko udalaren eta Enerkom energia komunitatearen aldeko hitzarmena Hernaniko udalaren titulartasuneko eraikin eta instalazioak hauen erabilera lagatzeko, horren aldeko botuak. EH Bildu, EAJ eta Elkarrekin Podemos udaltaldeak kontrako botuak, ez dago kontrako botorik, eta abstentzioak Euskal Sozialistak udaltaldearenak. Nik puntu hontan bai zoriondu nahiko nuke batetik gure burua, pena da hau batez ez dela atera, hau batez atera ziteken kontu bat bada, baino badu babes zabal bat politikoki puntu honek, Ainarak aipatu du, esango nuke mugarri bat, gaur Hernaniko udala mugarri bat ezartzen ari dela,
eredu izaten nahi gala, eta seguraski udal eta beste erakunde askok replikatuko duen eredu bat jartzen ari gala. Gure buruak zoriondu nahi ditut, baina zoriondu nahi ditut baita ere, hau posible egin izan duten Goiener taldea, aholkularitza ematen aritu dalako, noski Enerkom, energia komunitatea, eta baita udal langileak ere. Kontu hartzeia eta udal idazkaria hemen aurrean ditugu, zuei ere eskerrak eta zorionak eman, baita departamentu desberdinetan lanian aritu dian teknikariak ere, gaur dokumentu bat eta 5 minututan onartzen balin badegu ere, urte betetik gorako lanketa eman du dokumentu eta bide hau topatzeak. Eredu eta mugarri esate genuen, energia oinarrizko eskubide bat izanik, erakunde publiko eta kooperatiba herritar baten artean gestionatzeko modu bat topatu degulako. Eta eredu da, eredu izango da, eta nik ustet legislatura hasierako hitzartzen aipatze genuen, ez? Hemen geundela politika publiko eraldatzaileak egiteko eta udal talde guztiekin elkarlanean egiteko bide honetan, hau bada beste adibidetako bat, oso garrantzitsua dana, eta horregatik gure burua zoriontzeko aprobetxatu nahiko nuke. Hau esan da, azken aurreko puntura pasako gea, mozioa aurkeztu da, bizitza taldeak aurkeztutako gerraten inguruko herritarren eta bizitzaren kulturaren aldeko mozioa da, eta hemen ordezkari desberdinak zaudete, zuena da hitza, ez dakitzen hartuko duen hitza, mesedez zure izena eta bizenak eta zenen ordezkaritzan zatu zen, aktan gordeta gelditzeko. Miren Sukia Muñoz, independente modura nator. Arratsaldeon guztioi, ni herritar independente modura etorri naiz bizitzak aurkeztutako mozioarekin bat egiten dudalako. Libano, Siria, Yemen, Palestinako genozidioa, egunero ikusten ditugu ia zuzenean komunikabideetan, eta gerraren kulturaren bidegabekeria salatu eta gaitzestea barrutik ateratzen zaigu denori. Ez dugu gerrak egotea nahi. Europak, ordea, ezinbestean eraman nahi gaitu gerrara, eta hasi da prestatzen. Defentsarako gastua bikoiztu egin beharko dute herrialde batzuk, eta ondorio ekonomikoak jakinak dira. Bai herrialdeak eta bai herritarrak gero eta pobregoak izango gara, eta zerbitzu publikoak gero eta eskasagoak. Bestalde, herrialde batzuetan, derrigorrezko soldaduska berreskuratu dute eta beste batzuk gauza bera egiteko bidean daude. Beraz, gure seme-alabak gerrara juteko eta handik hilda etortzeko arriskuan daude. Hortxe daukagu Ukrainako adibidea, non dagoeneko 3 belaunaldi joan diren frontera. Honen aurrean, zer egingo dute gure udalek? Zentzu horretan, esanguratsua izan daiteke duela egun gutxi Arnaldo Otegik gerraren kontra esandakoa. Hemendik aurrera, udal desberdinetan jasotako emaitzak alderatu eta aztertzeko garaian ere adierazgarri bat izan daitekelako. Dena den, mozio hau Hego Euskal Herriko beste udal batzuetan ere aurkeztu da, eta alderdi batzuen ustez ez omen da osoko bilkuran eztabaidatzeko gaia. Horren harira eta gaurko gaiari lotuta, iraganeko 2 datu aipatu nahi ditut. Aurrenekoa, 1986 urtean, Hego Euskal Herriak NATOri ezezkoa eman ziola. Eta bigarrena, 80. hamarkadan, Euskal Herriko udal askok Espainiako armadarekin ez kolaboratzeko konpromiso politikoa hartu zutela. Hain zuzen ere, hori eskatzen zuen mozio baten aldeko botoa eman zutelako. Abajo las Quintas liburuak ondo aztertu eta azaltzen du zergatik Euskal Herriak izan zituen intsumiso kopururik handiena. Onartzen badidazue, ale bat ekarri dut, hemen usteko, eta bukatzeko mozioan onartzeko puntuak, gerrak gaitzestea eta suetena aldarrikatzea, soldaduskaren aurka azaltzea, Ukrainako gerrara bideratzen diren aurrekontu ekonomikoak handitzearen aurka egotea, eta bizitzaren kulturari bidea ematea. Zaintzari zuzenduz, heriotza eta miseria zabaltzera bideratzen diren baliabideak. Besterik gabe, eskerrik asko mozioa plenora ekartzeagatik.
Bale, erronda irikeko dugu, ez dakit aipatzeko zerbait badagon. Elkarrekin Podemos, Lourdes, bai. Kaixo. Bueno, lo primero, daros la bienvenida y las gracias por haber venido aquí. Nos encanta que lo mismo movimientos sociales como vecinales consideren este espacio como propio y no exclusivo de la clase política. Y ya paso a la moción. Nosotras somos de Podemos y nuestra postura queda clara respecto a los conflictos militares y a las guerras. Llevamos 3 años diciendo que las guerras siempre las pagan los pueblos y nunca quienes las ordenan. Nuestro grupo está absolutamente en contra del rearme militar. Elevar el gasto militar hasta el 2% del PIB, tal y como exige Donald Trump a los Estados miembros de la OTAN, significa que nuestros servicios públicos se van a ver mermados. Lo que se gasta en armamento se deja de gastar en sanidad, educación, vivienda, pensiones, servicios públicos en general. Tenemos clara la posición de no a la OTAN, organización que lo único que hace es proteger los intereses de los Estados Unidos de América, y proponemos que sean los socios europeos quienes asuman el control colectivo del arsenal nuclear que se encuentra en estos momentos en territorio europeo, hasta lograr intentar la total desnuclearización de nuestro mundo. Es bien conocido nuestro apoyo al pueblo palestino. Repetidas veces hemos solicitado un urgente alto el fuego, un embargo total de armas y romper todo tipo de relaciones diplomáticas, económicas y políticas con el gobierno de Netanyahu. Creemos también que la comunidad internacional debe juzgar a Israel por sus crímenes y que es necesario desarticular las capacidades militares del Estado hebreo para evitar que se pueda volver a cometer otro genocidio de la magnitud del que se está cometiendo actualmente en la Franja de Gaza. Y por último, ya volviendo un poquito a Hernani, recordar que hace apenas 2 meses Viteri se llenó para ver el documental Northern, cuyo codirector está en estos momentos desaparecido después de sufrir un linchamiento. Vamos a votar a favor. Eskerrik asko, Lourdes. Euskal Sozialista, Ricardo. Mi esker, señor. Bueno, yo creo que no desvelo nada al decir que vamos a votar en contra de esta moción, porque aunque, y desde aquí además lo quiero decir, condenamos enérgicamente todos los genocidios en la forma en la que estén y todas las guerras y el uso de la violencia que se está dando hoy en día en el mundo, bueno, existen puntos en esta moción con los que no estamos de acuerdo. Por supuesto que condenamos las guerras, pero hay algunas guerras que lo único que te obligan es a defenderte. Y en este caso ya estamos conociendo más de una. Y repito otra vez, condeno y condenamos todas las guerras, el uso de la violencia y los genocidios que se están dando. Eskerrik asko, Ricardo, EAJak hitzik ez, Bildutik itxaso. Bai, arratsaldeon partekatzen dugu esan bezala eskerrak mozio aurkeztu izanagatik eta plenoa zuena egiteagatik, Bildu taldea abstenitu egingo da. Eskerrik asko, itxaso, honekin bozkatzera pasako ga, bai. Gerrate udalbatzarako bizitza taldeak aurkeztutako mozioa gerraten inguruan herritarren eta bizitzaren kulturaren aldekoa dena, honen aldeko mozioak. Mozioak ez barkatu, bozkak. Elkarrekin Podemos udal taldearenak, kontrako bozkak, EAJ eta Euskal Sozialistak udal taldeenak, eta abstentzioak Bildu udal taldeanak. Hontaz, onartuak gelditzen da mozioa. Honekin, azken puntura pasako gea. Bai. Bale, barkatu ez. Denak abstentzioak bezala interpretatu ditut. Kontra bozkatu dute, beraz, ez da onartzen mozioa. Bai, barkatu. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko liburagatik. Honekin, azkeneko puntura pasako ga, eskari eta galderena. Ez dait eskari eta galderarik badagon? Ez? Bale, listo, honekin bukatutzat ematen dugu martxoko plena. Eskerrik asko eta datorren hilabete arte.